15 minutuko bitxandatan, 81 plaza, 8 zinte eta 2,55 metro. Hori da Berrobiko gizaproba taldeak Gipuzkoako txapelketa eskuratzeko egin duen marka. Igandean jokatu zen txapelketa Zizurkilen. Eguraldiak eta probalekuaren egoerak baldintzatu zuen lehiaketa, baina berrobiarrek urte osoan egindako lan finaren fruitu ere izan zen txapela. Txapela buruan eta irribarrea ahoan dutela, txapeldunekin izan gara. Poza ezin ezkutatuta dabiltza Berrobin. Bueno, oso ondo, uste baino beto alde batetik. Pentsatzen genduen azkena ezitea, baino atzo gertatu zan bezala, alako irtera egin da aurrena geratzeare, ez genduen espero. Ondo prestatuta junginela bai, lan ondi da urte bete oson, eta, bueno, bere emaitza eman zuen, eta guk uste baino emaitza hobea, azkenen. Aditu batzun arabera, kronikan arabera ez uste izan zan, ez da gira ez uste adituntzako izan zan, edo zuentzako ere ez uste izan zan atzokoa? Guk ingenun lanak ementzat oso harrituta datu ginen, aurrenoko ordu laurdena ementzat oso nahizen bai izan, da horrekin ez uste ematea posible zala ikuste genuen. No, batez eguraldia, bai, euria eta geho lehortzen juntzana, eta hoi beti de ez da berdina. Ez da berdina, jentzako episka zailagoa izango zala bezala pentsatzen genuen igual, da, bueno, ez ustea, bai, berez bigarren tandantziena favorito zian. Da, ondo bat ezagura. Batu behar nuen, azkena irtendakoak abantaila izan dezake besten erreferentzia duelako, zuek aurretik irten da irabazitzen duten, ez dakit abantaila hori itzen duten, baina konfiantza agian bai. Bai, bueno, atzoko giro egin abantaila pixkat aldatu itea berba da baita. Ze busti izatekin erabili harri eta gertatzea lokatza bat bezala egiten dela. Eta horrekin, bueno, pentsatzen dugu biharren tiratu zuenak kalte bat izan zuela. Baina, hoi hola izan da ere, guk entrenamentutan iken inutzen baino saio hobea ingen duen, gure baino hobea ateazan. Eta, bueno, bestalde izan da ere, lanak emango ginitun. Urratxiko taldearekin hortxe parekatu lehia estu izan zen, ikusteko emozionantea, zuk ez da nola bizi izan zen duten lehia hori? Oso ni bintzat oso nervioso paso non, ze hauek tiratzen zeuden, baina ni beti ordua eta beti ondo hartzeko da abitzeko momentu aldamenea behidatzen nun, da oso larri izan dena. Da, bueno, ondo aguantatu zuen mutilek, da oso nervioso esmondia. Ez dakit ez uste, ipatu dugu hasieran, zein den taldearen sekretua nola iritsi den emaitza hau? Lana eta lana. Beste gauza askotan bezala, baina urtebeteko lana izan da, eta askotan hola herri mailan itxeien kiroletan denbora gutxigo hartzen da prestatzeko, eta bueno, hemen herriko gazten aldetik bultzara hundie zeon, gogo hundie, eta horrek asko laundu do, entrenamentu plangintza batea matea, oso, bueno, asko eskatzen zona, norberan handik, eta, bueno, hori egin da gero emaitza horretorri da. Nola lan egiten da horrelako talde batekin, ez dakit taldea osatzeko ze irizpide betetzen diren, ben taldea osatutakoan ze prozedura jarraitzen den? Bueno, Berroi bezalako herri txiki bat izan da, beti de asko elegitzeik ez dago ez, baina animatu zien jendea urte bete osoa jarraitu du. Eta bueno, gure sistema bateze, urte oso hau harrekin asko ibiltzea bateze. Ez da dena fisikoa, harria asko hartu behar da, ohitzen juteko, da bueno, jabein aurrenoko urte bete hain da eta emaitza hona ikusita, harria bentzat gutxixo gibili, da erritmo bentzat hartu deula bentzat. Hemen gorputza beharko da, burua ere bai, nola eramaten da burua eta gorputzaren arteko uztarketa hori? Izan ditu, geure batxek burukin, psikologiko aldetik, askotan ez die gauzak entrenamentutan nahi bezala ateatzen, da pentsatzen duzu, ez dezula besten maila emango, eta, bueno, hor pixkat bata bestea animatu, eta aurre egin deu, eta, bueno, azkenen geure arten motibatu geha, eta, bueno, jungea oso gure egin genezakena bintzat ondo burun sartuta, eta, bueno, gero horrek bera eman zuen. Txapela irabazita, orain galdera ezinbestekoa, hemendik aurrera zerra, aurrera begira ze helburu, ze amets? Bueno, urrongurtan berriz izangoa, txapelketa hau, da bitarten, mantendu, herri batzun kontrako plaza batzukin,
berriz Gipuzkoako txapelketa ibili da, urren urten berriz egongoa, eta urtebete aguantatu da segi entrenatzen.